Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bizkai Irratiko entzuleok, ondo etorri Eusko ikaskuntzaren saio honetara. Beste behin badakizue hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan sintonia honetan egoten gara. Beste behin hemen gara. Eusko ikaskuntzak herririk herri hitzarmenak sinatu ohi ditu eta oraingoan Markina Xemeneko herriega sinatu daban hitzarmenak ekarriko dituen guztiak ezagutuko ditugu, bai Eusko ikaskuntzaren bidez eta bai Markina Xemeneko herriaren bidez. Eta hemen geure artean dira, batetik Igor Idoeta, Igor Markina Xemeneko bibliotekaria, artxiboko arduraduna, ondo etorri? Eta zelan ez, Iratxe Lasabe bai, Markina Xemeneko udaleko euskara teknikaria, ondo etorri zeuri bere? Eskerrik asko. Hitzarmena ezagutzeko ere daukagu, kasu honetan Markina Xemenera zer ekarri daban hitzarmen honek aitatuko dugu, azur maminduko dugu, baina nik uste dut honen aurretik hitzarmena zelan etorri dan apur bat kokatu egin beharko geunkela, ezta? Iratxe gandik hasiko gara Igor. Bai, oine hilabete batzuk, urte amaieran, urrengo urteko plangintza eta antolatzen ari ginela, alkatetzatik, ezta? Proposamen bat irten zen, da proposatu zigun Euskara Batzordean, karmeldarrak eta karmeldarrak batez be Markinen, ezta? Oso garrantzituak eta importanteak izan dize, eta proposatu eskun, karmeldarrai holako omenalditxo moduko bat eitzi, ezta? Eta handik urte azpi batzorde bat sortu gendun, geu, Igor eta biok alkati bera, eta beste herritar batzuk, ezta? Markineko beste eragile batzuk batera, antolatzen hasi ginen omenalditxo hori. Eta omenalditxo horren arire, hainbat ekintza antolatzie erabaki gendun, ezta? Eta euren artien bat izen zen, holako ikerketa moduko bat antolatzie, karmeldarren inguruen, da, batez be, herrie karmeldarren inguruen zer eraiki dauen, edo karmeldarrek zer eragin eukin dauen herrien, ezta? Orduan ikerketa hori bideratzeko, biderik egokiena edo sistemarik egokiena Eusko ikaskuntza zala, Eusko ikaskuntzaz batera, hitzarmena sinatzea eta hori erabaki gendun, da, ala egin gendun, ezta? Alan egin zen duen. Aitatu duzu Iratxe karmeldarrek, herrian aukideben garrantzia dela, batez bere azur mamendu gura izan dozuena, garrantzia handia, zalantzabarik, ez? Bai. Herrien bertan, bai herriko kulturan eta bai taldietan eta hainbat ekintzetan batez be, ni pentsatzen dut eta kauni gaztiena, zenaz Markinarrat hori be aitzatzen behar dut, ezta? Baina, bai garai batien, batez be, Franco garaian edo frankismo amaieran eta gero transizio garaian eta euskal zaletasuna, euskal mundua, kultura eta kulturgintza horretan, susperraldi horretan, itzelesko eragin euki ben, ez? Eta horre, hainbat talde urte ben,
dantza taldi zala, edo pelota bera, bertsolaritza bertan batzaio egin zien, eta horretan zen olako eraginekin daben. Da beste alde batetik, markinarako ez bakarrik, Euskal Herrirako beba, eta ez da Euskararen mundurako, berton hainbat idazle eta pertsonaia ezagun egon dira, ez? Hortze duko Linoak Esolo, Fray Bartolome bera, markinarra, ganera, oin momentun Julen Urkiza eta Luis Baraiazarra ditugu, orduan badira horre, pertsonaia importanteak aipatzekoak. Igor, zu markinarra zara? Ni bai. Horre biltzen zara bibliotekan buru belarri, artxiboan bai? Bai. Karmeldarren inguruan suposatzen dut makina bat material daukazuela batuta, ezan dezku iratxek hau dela hitzarmenaren ardatza, ez da? Bai. Artxiboen ageri da, Karmeldarrak eukida dela garrantzi itzela, ez? Ze pilo bat dokumentazio da eurei buruz. Gaina dokumentazio hori bai badaukagu apur bat ez lan dute, baina bai kokatute eta erabiltzeko prest, eta batez gaina Karmeldarrei esker, ze Julen Urkizak egin badan oindala urte batzuk ja, Karmeldarrak markinan liburue, eta hori erabiltzeko gure artxibo erabili ban, ez? Eta horrei eskerrak dokumentazio hori prest da, ja. Horre utzuneren bat ikusiko zen duen, ez da? Karmeldarrek eukidaren eragina aztertzeko behar izan bat, edo iratxeke apurua testu ingurua ipini dezku maiganean? Bai, ikerketa gaina horregaitxik, atagogun beka Eusko Ikaskuntzagaz hitzarmen horretan barrun, aurten beka bat atagogu, ez? Eta beka hori izango da utzune hori apur bat aztertzeko. Karmeldarrak markinan, hori Julenek da beran liburu itzel baten, eta orduan ez euken zentzu handik hori barriro jorratzie, ikertzie, edo hori oso ondo inde daia, eta bueno. Eta orduan nahi zegoen izen da, beste zatixe ikusi. Markinen Karmeldarrak. Gentiei galdetu, ze akordetan dan, seminarizu eguenin, zelan pasietan bertan ikesten eguzenak, ni, por ejemplo, horretaz jaren akordetan, eta bakotxa entzako zer izen dan, ez? Gu mutilko eskorra izen garinin, han atijo eta frontoie libre eguen beti, jolasteko, eta hori nitzako, ez? Eta beste bat entzako izen da dantza ikesteko leku bat, edo bertsolaritza ikesteko leku bakotxantzat zer izen dan, ez? Edo Gabonetan organizete ben nolako sosketa modoko bat umien hartin, eta egotezan nolako Niño Jesus bat olan rifeta ben, eta hori izan el premio Estrella, ez? Eta hori ja ez da itxen, eta apur bat hori batzeko pertsonan gan zer izen dan, Karmeldarrak zer izen dien jakitzeko borregatxizke sortzen da beka hori. Memoria apur bat, ez da?
Garazi López Etxezarreta Eusko Ikaskuntzatik geure artean, udalekin harremanetan ibiltzen zara, zeu zara arduraduna, Garazi gaur geure gonbidatua bebai, ondo etorri Bizkaia Irratiaren sintoniara. Eskerrik asko. Eta apur bat testu ingurua osotzen joateko Garazi, uste dut Bizkaia Irratiko entzuleek bere zebek egiten dituzuen hitzarmenak ezagutzeko horixe berori kokatu beharko geunkela, ezta? Eusko Ikaskuntzak herririk herri egiten dituen hitzarmenak, konta iguzu apur bat. Vale, bueno, Eusko Ikaskuntza 1984 urtean hasi zen lankidetza hitzarmenak sinatzen udalekin. Helburua pikin bat, euskal kulturaren inguruko ikerketa, ezagutza eta difusioa lantzea eta baita ere herri mailan. Eusko Ikaskuntzak orokorrean ere hala egiten du eta uste dugu garrantzitsua dela herri mailan ere bestelako lan batzuk garatu ahal izatea. Eta horregatik hasi zen 84. urtean hitzarmenak sinatzen. Dagoeneko 75 gora ditugu eta Bizkaiko kasuan 10 dira eta azkena Markinako udalarekin sinatu berri deguna. Orduan, sinatzen dana normalean izaten da alako lankidetza hitzarmen orokor bat, konbenio marko edo esaten zaiona gazteleraz. Eta hor pikin bat adierazten da alde batetik Eusko Ikaskuntzak udalekin lan egiteko duen gogo edo nahi hori, eta aldi berean udalei ere eskatzen diegu, babes instituzionala udalen aldetik baita ere. Eta ondoren, hitzarmen horietan zehazten ditugu ekintza mota desberdinak. Eta hain zuzen ere, Markinakoarekin egin dugun kasuan bezala, sinatu dugu hitzarmen bat, eta hor zehaztu da, Karmelarren inguruko ikerketa bat edo egitea. Horrek, esate baterako, orokorrak diren, zeuk esan duzu moduan, marko bat edo orokorrak diren ezaugarri batzuk, eta gero herririk herri bakotxa daukazen ezaugarriak, ezta? Zuzeu Garazi, horri biltzen zara herririk herri? Bai, ni biltzen naiz, Eusko Ikaskuntzak dituen 75 udaloiek Euskal Herri osoan barna daude banatuak. Orduan Eusko Ikaskuntzak badu bere bulego bat herrialde bakoitzean, iparralden badago beste bat, eta Baionatik bertatik eramaten dituzte iparraldeari dagozkion udalen hitzarmen horiek eta ekintzak egitea. Hain zuzen ere 13 udalekin lan egiten da iparralde guzian, 3 herrialdetan. Eta hegoaldeari dagokion guzia, ni biltzen naiz batetik bestera, herriz herri eta probintziz probintzi batetik bestera. Eta, lan egiteko modua horixe da, probata azaldu dozu, Bizkaian esateko moduan gara zenbat herritan dabilen momentu honetan Eusko Ikaskuntza? Bai, esango dizu, etola oso gainetik zeintzuk diran Bizkaian hitzarmena edo gurekin lanean diharduten udalak, eta pikin bat ze gauza mota ari geran haietako batzurekin. Markinaz hemen bai, Bai. Bizkaian 10 dira, Bermeo, Bilbo, Otxandio, Busturia, Lekeitio, Mallabia, Portugalete, Amorebieta Etxano, Mungia eta Markina. Eta adibidez, Bilboko udalarekin badira 12 urte sinposion bat antolatzen dela urtero. Iaz adibidez, Gerra Zibilaren ingurukoa. Eta hor urtero egiten da, eta urten ere alaxe egitea espero dut. Bermeon adibidez, ari gera prestatzen argitalpen bat, Gerra Zibilari buruzkoa baita ere. Otxandioko kasuan toponimia inguruan ari gera lanean, nahi dutelako mapa toponimiko bat egin. Lekeition eta Mallabian eta argazki artxiboak egin ditugu, argazkiak bildu dira, herritarrek etxean zituzten argazki zaharrak eta digitalizatu eta olako lanetan ibili gera. Eta Amorebietan adibidez ari gera egiten hiztegi etnolinguistiko bat. Eta ere pixka bat, herriko ohiturak eta ohitura horiei lotutako hizkuntza euskera, berezko euskera hori jasotzeko. Lekuan lekukoa, ez da? Hori da. Hori da.
Markina Semenen sartuta, hitzarmena sinatuta dago, egin zan bere egunean, dena ondo joan zan. Bai, oso ondo juntzan, antxe izan genitu, udaleko zinegotzi mordeska bat ere, eta kasu hartan, normalean hitzarmenak herrialdeari dagokion lehendakari ordeak sinatzen ditu, baina kasu hartan gure lehendakariak sinatu zen, ala suertatu zalako, eta sinatu genuen, eta ondo egontzan ordurako lehenengo ekintza martxan jarria genuelako, eta hitzarmen sinadura hartan horren aurkezpena ere egiterik izan genuen, beraz nik uste dut, atsegina izan zala, eta ondo. Bai, atzinue, bai, Igorrek, bai, iratzek buruarekin. Bai, momentuz polito doiz kontuek, eta ondo urten dabe, egin dune hitzarmen hori, sinatu, beka aurkezpena, bidean da, gaur bertan amaitzen da epea, eta urrengoko astean, izan zen, joan dan ostiralean, joan dan marikoan egin duen, aurkezpen ofiziala, urte guztikoa, eta ingo ziren ekintzena, eta momentuz posik. Bekea aitatzen ibili gara, Igor, sakondu da egun apur bat beka horretan? Bai, ezagunez beka hori da zuzen duten nahi gendun, ez dakitzelan azaldu, nahi gendun memoria historiko hori landu. Eta hori lantzeko perfil egokirik ez gendun ikusten. Pentsau gendun, soziologia estudixetan dauzenak, historia indabezenak, eta azken inez, pentsau gendun gauzi zabalik iztia, por bat, bai periodismo, edo soziologia, edo historia, leko askotatik etorri leike pertsona bat, gu nahi egun lan hori eitxa eta perfil bakotxak beran kutsu emongotze, baina danak ez leike eza proposak, eta azken ino horregaitxik itxigendun nahiko zabalik asuntu. Eta apur bat eskatze jakona da hori, lizentzia hau izetie holan arlo humanidades horretan, Eusko Ikaskuntzako bazkide izetie, edo bazkide izateko eskaera inde kitxie. Prestutasuna bintzat ez da? Eta hori da eskatzen dana. Gero aurkeztu bidabe proiektu bat, guk gai hori keukipintxogu, baina proiektu zelan jungo dan, eta zelan ingo da ben, ze metodologia erabiliko da ben, eta hori eurek aurkeztu bidabe. Eta gero guk erabakiko gu zein guzetagakun geixa. Bai ba. Eusko Ikaskuntzara sinatutako hitzarmen honek gehiago bere ekarriko dau, iratxe, epe labur ertain luzerakoak bere aitatu beharko daunke hemen, ez da? Bai, lehen ere esan dutut, ez da, batzuk behar bada epe laburrera edo epe ertainera ez da izelan esan, baina aurten ja, ez da, lehenengoko beka hori, eta guk, desde logo, eta Igorrekin ere bate indote horretan, argi geunken asan, hitzarmen hau bezala oin momentu edo behar puntual oneri erantzune moteko, ez? Hitzarmenak ekorriko dauena da, datozen biharrai be irten bidea edo zera emoteko. Eta guk Euskara Batzordean komenta dizen dugu, ez da? Aukerak badauzela, toponimia hotzan dion egiten ari diren kontu horretatik betira, ez da? Toponimia, bertako eizkeraren ikerketa, hainbat kontu egin aldire hitzarmen horren arira, eta hori da gure asmoa, ez? Euskara Batzordetik hori, eta nik badakit ere Igorrek badituela buruan beste hainbat kontu. Orduan egitekoa badago. Epe luzerako espero dugu beste zerra zer ere egotea, ez da? Hau, oinarri bat sartea litzateke ez da garazi? Bai, ala gira beti, nolabait Eusko Ikaskuntzak hitzarmen hauekin nahi izaten duena da, udalek behar duten neurrian aholkularitza maila on bat ematea, eta beraiek egin nahi dituzten ekimen horietan guk eskain dezakegun laguntza hori eskaintzea. Baditugu 3.000 bazkide gutxi gora bera, gai zientifiko desberdinetan adituak diranak, orduan, pentsa diteke, badegula jende egokia bilatzeko gaitasuna, momentuan dagokion behar hoiei edo erantzun edo laguntza eskaintzeko. Eta hori da pixka bat hitzarmenaren helburu funtsa edo orokorra. Bai. Mamina esango gaunko, ez da? Hori da. Iratxe, Euskara teknikari zaren aldetik Markinako herritarrak esango dago, ez da? Markinako herriari hitzarmen horrek zer ekarriko deutzo, zein neurritan aberastuko dago esate baterako geure memoria, ez da? Bekari jagokonean adibidez.
Bai, euskara teknikaren zen aldetik edo, markinako udala eta markinarrak ondo ezagutzen ditudan aldetik, ez? Ni petzot hori memoria historikoa eta ni petzot galdu egiten dugu, eta ez bakarrik hizkuntza, nik hizkuntza ezagutzen dut hurbilagotik eta hizkuntzan belaunaldi zenbat galtzen da ikusita, argi dago historia ere galdu egiten dela, ez? 20. mendea bertan dela pentsatzen dugu, eta joan dan mendea dela, baina 20. mendea ja guri urrun geratu jaku, ez da? Orduan badira, hainbat gertaera, Igorre berak komentatu dituzena, berak akordun daukesanak, eta ez da ondo gogoratzen, eta hori galdute dago, eta orduan datozen belaunaldiek ere hori galdute dauke. Orduan hori momentun beka horrek hori eskaineko dau, ez da? Hurbiletik garai batean gertatu zana, eta bertan jaso zienak, eta jasotzie, eta beste arlo batetik, eta euskararen aldetik, bertan izan diren pertsonaia, eta idazle eta ospetsu horiek ezagutaraztea. Batzuk aski edo oso ospetsu edizena, Fray Bartolome bera, baina badira, horren beste osperik ez dokenak, baina benetan ononak dizenak, Luis bera, Luis Baraia Zarra. Gure kolaboratzaile fina ganera. Bai, kolaboratzaile, laguntzaile gauza askotan eta fina, benetan, ez da? Eta, baditu poema ugari eta lan ugari, ez da, literaturan argi dago hori. Eta etorkizunean, nik espero dut, batez de memoria hori, ez da? Berreskuratze konturi gauza asko argazkiak izan, euskera bere izan, toponimia izan, zein Karmeldarren memoria izan. Igor, atarian pasadizu batzuk ekarten izan deskusuz gogora, ez da? Horrek makina bederra entzungo zendu zen? Bai, entzun eta bizi batzuk. Horregon eta ni akortan unmetaz, behin jakun jauzi gabonetan Niño Jesus hori, eta adintiz guzti izen zan itzela Carmen Golixen, eta ni horraz akortana oso ondo, eta ni horraz akortana zenez, beste gauza askotaz akortuko di, eta barriro igul ez da ingo rifa hori gabonetan Carmenen, ez dugu berreskuratuko, baina pintzet jaso nahi hogu zelan itxesan, ez? Hori da beka horren garrantzi zuen dan gauzia. Zuzeu papel artean ebilten zara, esan dago bibliotekaria, artxibaren ardura duna, suposatzen dutenek artxiborako bere onura ekarriko dagoela, ez? Hitzarmena bera, ni bilina horratzetik, muindala urte batzutatik pentsetan, eta aurten ikusi Karmeldarren asuntonegaz, aukeri ikusi neban, ez? Eta holan planteau da, baina, klaro, Karmeldarrekin planteau da asuntue, baina nik amendik aurrera esperot lanin segitzie, hor badaz argazkixek, digitalizazio mailan laguntzie, nik, gauza asko daukaz buruen, eta jungo egiten, urtitan zier, ez? Dana batera azken inezin dien, eta holan da, baina gauza asko daz lantzeko moduko. Ez dakitik horrezateko moduan garen, zek daukan momentu honetan lehentasunan, non ikusten duzun utzun ezik handiena? Edo largaldetzea da? Artxibotik? Ez da largaldetzi, pasten da utzunika asko dauzela. Apurka, ez da? Hori da. Baina, adibidez, amaitxuegu, artxibue organizetan amaitxuegu indala hilebete, lortu dugu database bat, 12.000 registro baino gehiago daukesenak, eta bertan sartzen di, 15 mendetik aurrerako dokumentazio danak, atzo sartu zan azkenengo espedientera arte. Hori ja, einde da, eta oin apur bat, hau da barrureko lana, eta oin jentia irakutzi mikotzegu, eta jentia seguzteta jakon, argazkixek, argazkizarrak, oso gauza politxe itxeko, eta errixaz lan eitxeko, artxibuek lan errixaz lan einaldaben, ez? Eta bentzetote hortik gainozko ikaskuntzak asko dakixela. Besteleko askotan egin dago hori, eta asko dakixela. Edo, memoria historiko hau komentago gunez, Karmeldarrekin jindan gauza bardine, baileke, beste gai asko gaz, ez? Kanteu zaharrak, transmisioko pilo bat gauza, garai asko, bai Gerra Zibile, aurten antolatu egun gauza bategaz lotute, edo transizioie, edo entrevista arlo hori, historia oral, eta hori dana, ikaskuntza daki hemen ningurun geixen, ez? Eta lagunduko esku, pentsetot. Gero ikusiko da, ez da, oinarriak ezarrita, lanean hasi, lan horreri jarraipen emon, eta joango dira apurka, bideak agertzen, eta ikusiko da nondik eta nora doan lan hori, ez da, azken batean. Bai. Hori da.
hasi, zuzeu udaletan zehar ibiltzen zara, kasu honetan Markina Semeneko hitzarmena ekarri dugu gogora, ez dakit aitatu gurako zeunken, Eusko Ikaskuntzak momentu honetan, ze aurreikuspen daukan, beste udalik Bizkaian momentu honetan sartzeko moduan zagozen? Bueno, ez dakit esan dezakedan, baino uste dut baiet. Nik uste dut Plentziako udalarekin sinatuko degula. Barketu. Bai. Plentziako udalak datorren urtean ospatzen ditu 500 urte beraien ordenantza municipalak egin ziranetik. Orduan, urte horren aitzakian edo jardunaldi batzuk antolatu nahi dituzte, eta segurueni, hitzarmenaren baitan egingo dugu. Hala ere, espero dut hilabeteren buruan edo, konfirmatu alizatea ala ote dan. Eta oraingoz Bizkaian hori daukatola, bastante lotuta edo esateko, eta beste hainbat leku eta hainbat gogo baditugu, baina poliki-poliki ikusi egin behar. Ikusi egin behar, ondo esan dozu hori. Badakizu beste barrikuntzarik badaukazue, beste notiziarik badaukazue, konbidatuta zagoze bertora, honen barri Bizkai Irratiko guinen bidez emongo dugu, Garazi López de Etxezarreta, eskerrik asko Bizkai Irratiaren sintonian egoteagaitik. Zuei eskerrak gonbidatzeagatik eta aukera emateagatik gure proiektu hauek hemen aurkezteko. Iratxe Laza, Markina Semeneko udaleko euskara teknikaria, eskerrik asko zeuri bere hemen egoteagaitik. Zeugoi. Eta Igor edo eta zeuri bere beste inbeste, eskerrik asko hemen egoteagaitik. Eskerrik asko. Eta ikusiko dugu ia Markina Semenetik zer datorren, jasoko dugu zeuen barri, eta batuala zabalduko dugu, Bizkai Irratiko guinetan. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.